Está Joan Laguna, ez dela beharrizkoa diote. Frantziako kontu epaitegia, Espainian bezala, atxeteren trenbideak ez dira errentagarria, ez ekonomikoki, ez gizartearen zat diote. Ikerketa publikoa, gure argudio guztiak onartuta, abizu negatiboa enango bortale akitze tolosa egitaz duari. Aztu marrakuta oso gutxi ziderra aldekoa. Baina gaur egin ez dakigu zer erabakiko duten politikoek. Dena den, hemen goi riega, bidaiarien zat egina da, aldiz iparraldean egitasmoa pentsatzen dute merkatarientzat, merkantzientzat egitea. Hori da ezberdintasun nari bat. Orain bai, Urkullu jauna, bai, Ruze jauna, diote ezin dela egongo mugikortasunaren galdera bete, mende bat baino gehiago duen azpi egitura batekin. Baina gezur bat da, eta gezur bat baizik ez da. Zeren, munduko errekorra bete ditu SNCF dago Frantziako Renfe, horraino trenbidean eta Alemanian, tokiko trenbideak erreberrituta erabiltzen dituzte abiadura 250 kilometrotan muratuta, eta biziki ongi funtzionatzen du beren tren sistema. Gainera, hemen aspalditik egiten ahaltzen lotura Europarekin, eta orain deskubritzen dute hirugarren burdin batekin egiten ahal dela. Beraz, beharrezkoak ez diren egitasmoen aurkako borrokak ez dituko geldituko, ez dugu barkatu behar eta ez dugu barkatuko. Ahatxeterik ez, mi esker. Los jóvenes nos hablarán ahora. Zuen duen bitartean, adibideak 11 ditugu. Nafarroan, inondik inora ez doan HTA eraikitzen ari dira. PNV-ko Bilboko alkatea ere zo duela gutxi esan zuen. Agian HTA ez dela bideragarria, baina Donostiak eta edo Santanderrek baldin badaituzte beraiek ere zergatik ez, kompetitiboak izateko. Hori alda, herritarren mesedetara egin nahi duzuen politika. HTA-ren obretara diru publiko gehiegi bideratzeaz gain, azpiegituren lanak baldintza txarretan egiten ari direla, behin eta berriz azpimarratu dugu. Prekarietatea, lan istripuak, lan baldintza negargarriak, egoeraren aurrean bi bide besterik ez ditugu. EAJ, UPN, PPE, PSOE-ren eredua prekarietatean, amalurraren txikizioan gutxi batzuen interesen mesedetan oinarritutakoa, edota bestelako bizieretu baten norabidean amalurraren defentsan txikiziorik gabeko etorkizun batean eraikitako proiektua. Eta etorkizun bat izango badu herri honek, argi daukagu etorkizun hori HTA-rik gabeko etorkizun bat izango dela. Beraz, herriek deiaren guztioi borrokaketan lanean jarretzeko. Iezker. Guztien gainetik, mete guztien azpitik, lurra okupatu, baiarak zatitu, basoak suntxitu, mendiak jan, baserriak izorratu, errekak lehortu, paisaia desitxuratu, espezie babestuak, parke naturalak, ibaiak eta auzoak ez dute asola. HTA denen gainetik igarotzen da. Denen gainetik,
eta kontrako iritzien gainetik eraiki behar da. Eta denen kontura, noski. Eta zertarako hainbeste suntxipen? Ordu laurden zistrin bat aurreratzeko? Eta bide batez lagunen poltsikoa betetzeko? Agian ez dira soilik laguna. Ama lurra defendare zagun! Orain feministak hartuko dute hitza. Feministak bizitzak erdigunean jarriko dituen jendarte eredu baten alde gabiltza borrokan. Eta hori bizigaren ingurunearen zaintza eta errespetuari estuki lotuta dago. Hortaz gure gorputzak, bizitzak eta bizigaren lurraldeak gure erabakien esku egon behar dute. HT gelditu orain! Lurjale afektatu batek. Atxaldeon, familia esker antolatzaileei hitza emateagatik. Ta gaur arte, Tolosako alkate izan dan Ibai Iriarte eta Aitor udaletxeko langilearen babesari esker aurrera egin dugu. Ezin ahaztu HT-ren aurka gogotsu aritu eta orain espetxean dauden guztia. Txalo bat beraientzat. Inork ez du diru gozoagatik amalurrak eta gure arbasoen izerdiak sortutako ondarea suntzitzeko eskubiderik. Soili ustelen borroka galtzen delako eta txikizioak aurrera jarraitzen duenez, erraustegia, frakina, argindar autopista, anera guztiak da segi amalurraren defentsan tinko eta egin erriparre borroka honetan ere irabazi egingo deguta. Langilerian izenean. Zaleon, indarrean dugun sistema eraldatzeko, sistemaren lehentasunak eraldatu behar ditugu, pertsonak eta amalurra erdigunean kokatuz. Horregatik, Euskal Langileok exigitzen dugu, HT-ko lanak geldiarazi ditzatela eta honi bideratzen zaizkion diru partidak erabili daitezela momentu hontan jendarteak dituen lehenetasuneko premiei, osasuna, hezkuntza eta zerbitzu gizartera. Euskal Langileok garraio publiko kolektiboa eta intermodalitatearen aldeko apostua egiten dugu. HT-rik ez! Internazionalistak. Frakin ez plataformatik, HT-ren eraikitze lanak gelditzea eskatzen dugu. Besteak beste, eredu energetiko ezberdin bat aldarrikatzen dugulako. Baliabideen xok eta ikaragarria delako, eta eraiki nahi dugun planeta jasangarriaren aurka doalako. Ez dugu zalantzarik, gelditu daitezke sistema honek inpozatu nahi dizkigun proiektu txikitzaileak. Baina eta aski izango proiektu hau edo besteak geldiaraztea. Eredua da, gelditu eta aldatu beharrekoa, kapitalismoa. Ez daire kasualitatea, HT, fracking, tentsio hartuko lineak eta abar duzelak denak batera planteatzea. Ez da trena bakarrik, mundua ulertzeko bera da. Horregatik, gure amalurrak eskaintzen dizkigun baliabideak aberatsak baina mugatuak direlako, gogotsu jarraituko dugu lanean izugarrikeria guztien aurka eta mundu arduratsuago baten alde. HT-rik ez! Internazionalistak. Bezala,
bestelako herri pilatetan ere, HTaren inposak eta pairatzen dute. Eta Euskal Herrian bezala, beste herrietan, erresistentzia aktiboak daude HT txikizioaren aurka. Horra hor, Valdexuxa, Italiako adibidea. Etxai berdina dugunez, elkarrekin egin behar dugu aurrera. HTaren kontra, herrien arteko erresistentzia gailenduko da. Hemen, Euskal Herrian, ez zinon, HTrik ez! Bueno, eguraldia ez da ona eta bukatu dezagun hainbat eta lehen. Elkarlaren izenean, manifa hau deitu dugu, lehenengoz, berehala AHT-ko lanak geldiarazi ditzatela exigitzeko. Bigarren, proiektu arranditzu honi bideratzen zaizkion diru partidak erabili daitezela une honetan jendarteak dituen benetazko premiei. Osasuna, hezkuntza, etxe bizitza, gizarte zerbitzuak. Euro bar gehiago ere ez AHT-erako. Ireki dadila eztabaida tekniko, sozial eta politikoa, azpiegitura honen inguruan. Herritarren parte hartze, informazio eta erabakitze prozesu batekin batera. Guztion artean erabaki dezagun zer egin proiektu honekin. Eta era berean deitzen dugu herritarrak eta elkarte guztiak jarraitzu dezaten kalean proiektu hau eta honen modukoen aurka. Eta nahi genduke eredu bezala Atxondo herria hartu, Atxondo herriak erakusten digulako benetan bat egiten badute agintariek eta herritarrek egiteko lan asko daukagula. Orduan, animo eta ez, HTrik ez! Bueno, aurrera begirako esan dizuet, eta aurrera begira, lehenengo daukogu justaian erdialdian frakinan aurkako akampada Araban. Eta gero ustail azkenengo astian dagustuko lehenengo egunak Nafarroan zehar bizikleta martxa. Honen guztien berri jurgogararen emoten baigunak heldu ala, baina adi egon egongo direlako mobilizazio gehiago ere. Eskerrik asko eta bidaio!